Kanpoko ekintzak naturarekin kontaktuan egiten direnak dira. Trekina, mendizaletasuna, orientina, imagina zenezaken adina daude, batzuk bakarrik egiteko, besteak jende gehiagorekin, ekipamendu minimo edota pilo bat tramankulurekin. Martxan jarri baino, besterik ez duzu. Kanpoko ekintzei dagokienez, berrienak orain hainbeste arrakasta duten kirolabentura deiturikoak dira. Arriskua suposatu dezakeen ekintzen bat praktikatzera joanez gero, ez ahaztu oinarrizko botika kutxa eramatea, eta enpresaren bat kontratatuz gero, istripuen aurrean babestuko zaituen asegurua daukala ziurtatu. Edozein kanpoko ekintza praktikatzen hasi aurretik, garrantzitsua da arrisku posibleak iragarri eta egin beharrekoa prestatzea. Argi izan behar dituzun hainbat gauza. Aukeratutako ekintzaren iraupena, gogortasuna eta zailtasuna zure maila tekniko eta egoera fisikoarekiko egokia izan behar da. Irten aurretik aurreikuspen meteorologikoa begiratu. Beste norbaitekin joanez gero, hobeto. Era egokian elikatu eta hidratatu. Ez egon gorputzak eskatzeko zain. Beti ere, nora zoazen eta zein ibilbide egingo duzun esan da irten. Egin behar duzun ekintzarako egokia den materiala eta ekipamendua eraman. Baldintzak horrela aholkatzen badute, uki egiten jakin behar da.